Aurten 80 urte beteko dira, Gernika bombardatu zutenetik, 4 bider 20 urte pasatu dira. Kontuen hartuko bagendu, 20 urte izan lehikela generazioi bat, 4 generazioi pasatu dira, da zenbat pasatu behar dira egia azaleratu arte, edota justizia egin arte, eta reparazioa benetan posible egin arte. Gernika batzordeak horren aldarrikapenarekin jarraitzen dau, beste batzuen artean. Prentsaurrekoan esan dugu moduan, Gernikara kartzearekin ere jarraitzen dugu. Aurten, Gernikak irudikatzen duen horretan, sarraskitik 80 urte betetzen diren horretan, hori adierazi nahi dugu. Lehenetik, historiatik, sarraskitik, askatasunera, independentziara, menpekotasunik ezera pasatzen ari garela. Eta horregatik, askatasuna, bakea eta independentzia aldarrikatuko ditugu aurtengo aberri egunean Gernikan. Apirilaren 24an izango da mahai-inguru bat non 3 historialarik eta nik komunikazioan irakasleok aurkeztu egingo dugu azkenengo 30 urtean Gernikako bombardaketari buruzko ekarpenak gizarteratu gure izango ditugun mahai-ingurua. Bertan parte hartuko dugu Iñaki Egainak, Euskal Memoria Fundazioko lehendakariak, Xabier Irujo Renoko Unibertsitateko irakasleak, Ingo Nibel kazetariak eta historialariak, eta nik Maria González Gorosarrik EHUko irakasleak. Lorca Lagoazeta izango dugu hemen Gernikan apirilaren 22an. Zer da Lorca Lagoazeta? Da bi poeta ikoniko pizkat referentzia sartuta bi kultura eta bi munduetaz hitz egin nahi dugun. Bi kultura eta bi mundu horiek elkarrekin bizi izan dute hemen gure Euskal Herrian urte askotan, baina baita ere sufritu egin zuten, gure poetak bezala, sufritu egin zuten bere momentuan Francoren kolpearen eragina. Sufrimendu horretan, bi poetek urtebeteko epearekin gazte-gazte, bi poetak hil egin zituzten, fusilatu egin zituzten tropa berdinek, eta gure bombardaketa, hemen Gernikan izan genuen bombardaketa, eurek ere sufritu egin zuten.